Gaur hemen, orduan hildako guztiak nahi ditugu gogoratu. Nahi ditugu gogoratu gertatukoa inoiz, ahaztu ez dezagun. Zeruen ikusten esan dut zue. Zeru guztu esan zue. Nik ez dakitzen, guri zate esan dozku, bombaren bat jobi gaitu zela, betxiko ez da, ato de kontrizion. Ato de kontrizion amar urtegaz, Señor mio Jesucristo esaten hasi, ametik gora juten esan dizene, ikariek ez du izaten esan, ezin errez esan du. El terror que iba por estos honetatik. Ekusten esan dun gauzek. Da hori izan da difizile. Euren izatea bertzaleak izale bangarrantzia geure ganaino luzatu eben aberri kontzientzia. Ezkerronen ez jo daigun geure askatasun mirrintzia eta eureri eskaini herri honen independentzia.